Atzalde ondanoi eta eskerrik asko etortziarren. Eskerrik asko bebai gaurko saioe itxie posible indozuen danoi, baita geroko luntxa bebai. Eskerrik asko tortura nausixen ikuspegi feminista txertatzeko lana indozuen danoi. Eta baita torturak, bizitako torturak partekatu dituzuen danoi. Kokatzeko, eta hemengo askok badakitzue, Aramaixoko talde feminista azken urte honeitan, lurraren defentsaren aldeko borrokan ibili garela atope lanien. Bakitzue sistema patriarkala, beste sistema zapaltzaile batzukin elkar elikatzen dela, oso lagun onak diela, adibidez sistema kapitalista, sistema arrasista eta koloniala. Eta, ikuspegi ekofeminista batetik, landa eremuen bizigarenon, zapalkuntzak eta indarkeriak, lantzen ibili garela urte honeitan. Eta azken urtietako, martxoak 8, azaroak 25, greba feministak, horren baitan landu izan ditugula. Alatabe, gixe da, azaroak 25ko bueltan, bai landu ditugula bebai, gure gorputzetan oso modu implizituen edo zuzenien jasandako indarkeria matxista batzuk. Eta horrein adibide bada, azaroak 25 bueltan landu gauen indarkeria obstetrikoa. Badakigu danok indarkeria matxista, gure bizitzako espazio edo eremu guztiak zeharkatzen daudiela. Batzutan, indarkeria mota konkretu batzukin geratzen gara, baina bizitzako esparru guztietan eragiten dau eta torturan baita ere, eta baita indarkeria obstetrikoan. Bakitzue, indarkeria obstetrikoa lotuta dauela haurdunaldian erditzien, erionduen eta erditu ostien eta bereziki abortu prozesuetan ematen den indarkeriakin. Eta, gaurre hau prestatzen ninguela, irakurtzen ninguela, gogoratu naz, oindala 3 aste, lagun batek eta familiako emakume batek, aipatuztiela herriko parrokuek bere 2 mesatan, kalien izan bat eta askuan beste bat, borondatezko abortua kriminalizau zauela bere sermoiaren baitan. Eta, irmoki salatu nahi dou, Elizan emandako speech hori, hori aipatzie beste barik. Eta, gaira bueltatuz, esan genke, bizitzen ari garen une politiko honetan, arriskuz eta abstentziaz edo utxunez beteta dauela torturaren eta indarkeria matxista politikoen auzia edo gai hau. Eta torturaren gaiari, indarkeria matxistaren ertzetatik heltzie gustauko jakula, edo, heltzen jarraitzie, eta hortarako, interpelau nahi ditugula, gizartie orokorrien, akademia, memoria mugimenduak eta mugimendu feminista ere lan honetan, gai honetan lanien jarraitzeko. Beraz, gaurko saio honek, helburu horretaz aparte, beste 3 helburu nagusi dauzko. Alde batetik, azken hamarkadetan Euskal Nazio Askapen mugimenduko kideen aurka tortura sistematikoa erabili izan dela salatzie eta horren memoria itxie. Bigarren helburua izango litzake, emakumeon kasuen indarkeria matxista politiku eta sexu torturak daukien berezitasunak gaur zuekin partekatu eta horreik kontatzie. Eta azkenik, torturak sortzen daubien mina aitortzie eta ez errepikatzeko gizartie implikatzie eta horretarako baldintzak sortzie. Azken finien, sistematiko eta estrukturak dien violentziek sortutako mina erreparatzea eskubide bat dalako. Eta argi dau, estatuak ez ditxula erreparaziorako urrats horreik betetzen. Ez daudelako egiturazko aldaketarik nahi. Eta, beste kontzeptu bat, partekatzio gustoko jakuna da, giza eskubideen aldeko hainbat borroketan ibili dien eta dabitzen emakumiek, herrixek, kolektiboek estatuan partetik errepresinue jasaten dauela. Hori danok badakigu. Eta errepresio horreitan, estatuak genero logika matxistak erabiltzen daudiela.
Eta errepresio mota honek, bai, bi geruza nagusitan daukiela eragina, bai, eta bi geruza horreik aipatuko ditugu. Alde batetik, geruza bat izango litzake, bai, kasu honetan, estatu ordenari aurre itxendotzan gizonen onduen da zen emakumeek, bai, familiako kidiek, emakume lagunak, jasaten dauen indarkeria matxista eta sexu indarkeria. Badakigu, gerra testu inguruan ematen dien guztiak, ezagutzen dugu Marabillasen kasua, baina gaur hau prestatzeko prozesu honetan, jakin dugu bai, ondala 88 urte, Aramaixoko gizon disidente bat izan genke, gizon baten emakumie, gizon hori bi aldiz atxilotua izan zen, eta bere bikotekidie haurdun zauela, herriko kartzela garbitzera behartu zauiela, zigor bezala. Hori izango litzake, bai, violentzia mota honen geruzetako bat. Eta bestia izango litzake, militantzia jardunagatik eta praktika politikoagatik jasarpena bizi izan dauen emakumiek jasaten dauiena. Karo, nazio askapen mugimenduko kideak izan dien emakumiek, bai, sistema espainolan ordenai aurre itxendotzie. Baina bestalde, patriarkatuak inposatzen duzkun genero ordenabe arriskuan jartzen dau, bai? Bi sistema egiturai aurre itxendotzi emakume honeiko, itxendotzau emakume honeik. Eta ondorioz, estatuan partetik zigor bikoitza jasotzen dugu. Eta ondorioz, min bikoitza eta erreparaziorako bebai, beste bide batzuk eraiki bidie. Eta, aurrekuen, barikuen ongitzen, latzen, liburuen, tesian aurkezpen batetan, gero aipatuko daue, iratik zeo segei xaue horri buruz, baina, oinatin ongitzen, eta, ekarri xauen, ondala 3 urte, 2022 Euskal Herriko herri baten, agertu zen pintada bat, bai? Eta oso nabarmen erakusten dau, zelan emakumeok jasaten duen, bi errepresio mota honek, eta ez estatuan partetik bakarrik, gizartean partetik bebai. Eta honan esaten zauen pintadiek. Zorras separatistas, os vamos a violar, viva España. Horregatik, tortura violentzia matxistan begiradatik aztertziek, violentzia matxistan ulerkera zabaltzie dakar. Horrek, tortura politikoen sakontzie ekarriko lauke. Eta zenbat eta gehiago sakondu, violentziak izendatzeko gure ahalmena handitu ingo litzake. Eta kokapen horrek, errastu ingo lauke, mugimendu feminista indarkeria matxistaz berbetan dabilenean, emakume torturatuak ordezkatuta sentitzia. Emakume torturatuen ahotsa biderkatziaz batera. Eta, sarrera honekin bukatzeko, esan genke, maila juridikoen ero, EAeko berdintasun legiek, definitzen ditxula indarkeria matxista mota desberdinak, eta torturan emuten den indarkeria matxista be, hor aipatzen dala, eta errekonozimendu bat badaukola. Alatabe, legiak be ez dauz garatuta, eta gaur aldarrikatzen duen erreparaziorako bide eta baliabide horrek eskaintzeko inundik inora. Baina, poliki-poliki indarkeria mota matxista desberdinak errekonozitzen edo izendatzen hasi gara. Eta... Bai, gaurko saioa prestatzeko 2 liburu aipatu nahi dizkitzuet. Bai, bale, aurreneko liburua eskuartean izan deuna gaurko saioa prestatzeko da, 2024ko otsailean 13an aurkeztu genuna Kulturaten. Tortura arrasaten genero ikuspegitik izenburua du, eta, Intxorta 1937 kulturrelkartean ekimenez argitaratu zen, eta hor kanpoan dauzko salgai nahi izan ezkero. Liburu hau nolabaiten kolaborazio lan handi baten emaitza izan da. Liburuan idazleen artean daude Nekane Aiensa, gurekin daugeuna. Nekane arduratu zen bereziki goxo eta ondo zainduta torturatuak izan ginen 8 emakume elkarrizketatzen, hori baita liburuaren oinarria, horreindako elkarrizketak. Juan Ramon Garai arduratu zen bereziki elkarrizketa horiek grabatzen, editatzen, eta baitarekin Intxorta kulturrelkartetik gero liburuaren bestelako koordinazioa argitealpeen salmentetaz. Eta Iñaki Barrutia izan da,
idazketa lan handiena egin duena. Iñaki Barruti arduratu zen testigantza horiek transkribitzen, aukeraketa bat egiten, ordenatzen, eta horri marko teoriko bat eskaintzen, eta idazketa eta koordenazio lana hartu zuen liburu hontan. Eta hortik aparte, liburu hontan beste kolaborazio batzuk ere jaso die, eta gaurko aurkezpenean ere eskainiko dizkitzeu batzuk. Lan kolektibo hontan jaso dien testigantzetatik gazteena ni izan naiz, eta denboran berrienak die nere salaketak. 2008an da 2009an atxilotu inkomunikatuta torturatu ninduten, aurrena Polizi Nazionalak eta gero aurrengo urtean Guardia Zibilak, eta liburu hontan parte hartzerako garaian nik ere memoria ariketa baten parte izateko aukera izan dut, garai ezberdinetan torturatuak izan dien emakumeen bizipenak ezagutu ahal izan ditut, eta baita ere euren isiltasuna entzuteko aukera izan dut. Izan ere, inor gutxi ausartzen da publikoan hitz egitera, eta batzu oraindik ahotsa etetzen zaie 45 urte igaro diren arten torturatu zituztenetik. Orduan, gure gorputzak memoria biziduenak die, eta ikusi dut torturak dauen pixua gure gorputzetan itxatxita dagoela oraindik, eta hortik ondorioztatu dut, torturatuok agente aktibo izan behar deuna arren aldeun neurrian, herri bezala erantzun behar diula auzi honi. Ezin dula izan beste harri bat gure motxilan, norbere motxilai pixua gehituko diona. Eta duela egun batzuk Iñaki Barrutiak hitz egiten berriz, gaurko aurkezpena prestatzen eginela eta esan ziren. Eta igual aipatu behar da, liburu hontan parte hartu ez duten hainbat emakume daudela. Ahaleginak egin ziela behin edo bi aldiz hitzordua jartzeko beraiekin, beraien testigantza eman zezaten, eta ez zela posible izan. Orduan, isiltasun hori ere kontatu nahi genuen gaurkoan. Kontakizun kolektibo honek eskaini dugu aitortza bat, sinisten gaitut esateko aukera bat, eta ezinbesteko ariketa da hau, norbere buruai kulpa sentsazioak kendu, gure buruari negar egin eta barkatzeko. Ze Itziarren semeak, ezagutuko duzu kantua, Itziarren semeak militante baten garaipena kontatzen du. Arketzun kantatuko agian, baina gutako askok kideak salatu ditu. Eta horri buelta ematea ez da lan erreza. Eta azkenean iruditeria edo imaginario heroiko bat egin deu, eta horrek eragina handia izan du euskal militante hongan. Eta gaur egun, errepresaliatutako emakumea gea, hau iruditeri hau, heroizismo hau zalantzan jartzen ari garenak. Eta, pixkatoi aipatzen du, bigarren liburuak, gaurko saioa prestatzeko erabili dugunak, Olatz Dañobeitiak duela hilabete eskas argitaratu zuen, sorginak, putak, terroristak izenburupean, eta kasu hontan ez da hainbeste sakontzen testigantzetan, edo ez da oinarritzen, baizik eta ikuspegi feminista batetik tortura nauzia aztertu du. Eta, tesi zabalago baten barruan egindako lana izan da. Eta, pertsonalki ikaragarrizko terapia izan da, liburu hori hartu eta gaurko saioa prestatzeko lan hau. Eta liburu ez gain, musika instrumentuak ere ekarri ditu, talde feministak eta Emotion taldean artean elkarlanean antolatu dugu gaurko saioa, eta hitza, musika eta kantua. Horiek izango die gure gaurko armak, bake faltsuari gerra egiteko. Jone jarraituko du. Bale, kokapen bat, egingo pixkat torturan inguruan, tortura boterian muturreko adierazpen bat da, biktima gorputz kaltebera bihurtzen dauena eta izuan eta suntxipen psikologikoan bitxartez, menderatzea eta kontrol soziala sendotzea bilatzen da. Pertsona zeharo kaltetzen dau torturak, dimentsio askotan, eta bilustasun egoera erabatekoan jartzen dau. Torturan unean eta gunean, torturatuari edozer posible den tarte krudel eta ankerra zabalduko zaio. Oinaze jasanezina eraginez. Torturak eten egiten du gizatasunaren geruza bat. Laguntzarik ezin da espero. Laguntza jasotzeko esperantza desegiten du torturak. Zaintzaren ukazio erradikala da tortura. Biluzik geratzen zara boterearen aurrean. Eta zertarako tortura informazioa lortzeko mekanismo zilegi gisa
aurkeztu zaigu eta halaxe justifikatu da zenbait garai eta zenbait testuingurutan. Baina tortura botere mekanismo denean, haren erabilera nagusia politikoa da. Zigortu, beldurtu eta boteraren narratiba legitimatzen dauen errepresioa justifikatzen duten aitorpen faltsuak lortzea da honen helburua. Eta horixe izan da Euskal Gatazka armatuan ere tortura bidez lortu nahi izan dana. Baina tortura, esan bezala, mekanismo universala da eta gaur dakargun testu ingurutik aratago doa. Sujetu konkretu batzuk bihurtzen dira torturagarri testu inguru bakoitzean. Lehen sorgina zena, gero terrorista izan da, eta egun migratzailearra zelizatu pobrea izan daiteke edo beste bat. Baina guk gaur, arreta jarriko dugu etxaia euskal terrorista gisa zedarritu zeneko tortura politikoan. Tortura estatu politika gisa praktikatu da, era sistematikoan Euskal Gatazkaren testu inguruan. Eta aski frogatua dugu dagoeneko. Hala ere, asko dira oraindik desegiteko ditugun diskurtso eta iruditeriak. Tortura etaren asmakizuna dela, iraganeko eta beste herrialde batzutako kontua dela, demokrazian ez dela torturarik egin. Sexu tortura lauzpaboz poliziaren gehiegikeria lizona izan dela. Halako imaginario orokortuak tortura salatzea zailtzen du eta tortura naturalizatu egiten du. Eta gaurko gaire ekarrita, tortura indarkeria matxista modura aztertzea oztopatu ere egiten du. Izan ere, indarkeria matxistak askotan ez du arrasto fisiko hori ikusten, eta horrek zaildu egiten du tortura horien existentzia, agerian uztea. Orduan, eraso fisiko bortitzik ez badugu jasan, asko kostatzen zaigu aitortza hori ematea gure buruari. Eta tortura ezaugarritu duen beste puntu bat gurean izan da impunitatea, zigorgabetasuna. Estatuko funtzionario eta estamentu guztiak izan die, errepresioa eta torturan parte. Epaileak, auzitegiko medikoak, ofiziozko abokatuak, guztiak jakinean zeuden. Orduan, tortura salaketa bat jartzea edo registratzera jundakoan, parean genuen arduradun edo agintaria ere torturan implikatutako parte denez, sistema judizialakin ezin geha fidatu. Eta horri gehitu behar diogu, sexu tortura lotutako estigma handia da, hola. Emakumeok erruakin eta lotxaekin bizi deula askotan egin digutena, eta horregatik sexu izaerako tortura gehienak ez diela salatzen. Eta impunitatea horrek zer ematen du? Oraindik ez dakigula nor izan dien gure torturatzaileak. Eta orokorrean esan dezakegula, torturatzaileak babestu ditun sistema eta gizarte baten bizigala oraindik. Bai, memoria egitea zitze egiten da, baina memoria egitea ez da lehen gertatu zena oroitzea bakarrik, baizik eta ezkutuan dauden eta gordearazi nahi dien biolentzia horiek denak agertu araztea. Gaur eguneko oraina erekitzeko injustizia hori aitortu behar da lehen da bizi, eta hori egiten ez duen bitartean eta estatuko makinaria guztia martxan daun bitartean, gaur eguneko oraina erekitzea zaila da. Gure belaunaldikontzat oso gogorra izan zen Fernando Grande Marlaska, barne ministro izendatzea. Bera izan zen 2010 bueltan 100 euskal herritarra atxilotzeko eta inkomunikatzeko aginduzun epailea. Torturatu ondoren, bere bulegotik pasatzen ginen banan guztiz txikituta eta espetxera bidaltzen gitun gehienak. Eta hau barne ministro da Espainian, beraz, ezer gutxi espero dezakegu olako estatu batengatik. Eta zigorgabetasun hori noraino iristen den ulertzeko, Espainiako estatua 14 aldiz kondenatu izan da Europako instantzietatik tortura debekatzen duen tratatuak urratzeagatik eta tortura ez ikertzeagatik. 14 kondena horietatik 7 alditan agertzen da Grande Marlaska epailearen izena. Eta hala ere, hor daukagu. Eta zehazki gaurko gaira lotuta, torturan zehar izan dako sexu jazarpena ez da sententzia bakar batean ere zigortu. Sandra Barrenetxeak, 7 guardia zibilen kontra egindako salaketa epaitketara iritsi zen 2017an, baina ez zuten inor zigortu. Hau da epaitegitatik jasotzen dugun erantzuna. Eta sekulako amildegia dau erantzun horren eta gertaeren artean. Ze azken mende erdian, hilean behin emakume torturatu bat baino gehiago gongea. Arrasaten argitaratu den liburu hontan,
Miren Azkarate Badiolak idatzitako pasarte bat dau, eta gaurkoan, musika lagun aurkeztuko dizeu. Lurrazpiko oihu mutuak. Katu zauritu baten antzera, miaskatzen ditu bere zauriak neska gazteak. Lau horma ilun eta zikinetan, belaunak bularretan, intziriak, negarrixilak, zotinak, asperen amaiezinak, oihu mutuak. Bakardade desiratuan, isiltasun ospatuan, momentuz amaitu dira borreroen, bat erotzerainoko garrasiak, bat apurtzerainoko kolpeak, bat arrakalatzeko bortxak, bat itotzerainoko arnas galduak. Momentua baina amaitu da. Pauso hotxak datoz berriro, pasillotik berriro. Ezin du jasan urrena, hau eromena. Neska gaztearen lurrazpiko oihuak lurrazalean entzungor. Eta amak eskaini zion krabelin gorria. Naiz eta salatu zituen hau eta bestia. Komisaldegia, biktima gaizkilea, gaizkilea eroi. Baina lurrazpiko gaizkileak 11 konplize ditu, milaka lagun lurrazalean. Gainontzean, ez ziren milaka katu zauritu izango. Amaitu zen dena, edo zerbaiten hasiera izan zen agian. Neska gazteak, miazkatzen jarraitzen du, zauriak, zornea darie. Hauek, zauriak, lurrazpiko oihu mutuak, lurrazalean entzungai direnean soilik, itxiko dira, itxiko zaizkia. Euskal Gatazkaren testu inguruko torturak sistemaren genero mandatuak berresartzeko prozedura jakin eta berezituak erabili ditu. Eta Olaztaino Beitiak bere liburuan 5 identifikatzen ditu. Alde batetik emakumeen militanteen parte hartze politikoa ukatzea, ezabatzea edo gutxiestea. Gure izaera militantea arrakalatu eta laguntzaile emaztegai edo engainatu duten inozo paperean jartzea. Bigarrena seinalatzen du genero arauetatik irteten diren, boteretxo erakusten diren edo feminismoarekin identifikatzen diren emakumeak zigortzea, zikinak, putak. Emakumeen gorputzak objektu sexual bilakatzeaz hitz egiten du. Emakumeen genero eraikuntzan eta sozializazioan ardatz diren ezaugarriak pitzatzea. Hala nola matasuna, sexualitatea, gorputz irudia, hetero araua, ugalkortasun almena, virginitatea, fidelitatea. Torturaren praktikan etengabeak dira ama emazte imaginarioa arrakalatzeko irainak. Ama txarra, alaba txarra, emazte txarra, ez ama. Eta azkenik itxusiarekin, zibilizatu gabearekin eta barbaroarekin lotzea. Nekaneak. Ez desiragarriak diren emakumeak.
feminitate eredutik irteten direnak, ez emakumeak. Genero identitatean eragiteko askotariko bortxak eta praktikak erabili ditu torturak. Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan orain arte egin diren zenbait ikerketek genero ikuspegi ahula duten arren ondorio batzuk eskaintzen dizkigute, begirada hontatik. Emakumei itotze lehorra edo poltsa deritzon teknika gehiago aplikatu zaie. Tortura psikologikoa intensidade handiagoz ezarri zaie. Atxiloketa baldintza txarragoetan egon dira eta sexu tortura gizonei baino gehiagotan eragin zaie. Euskal Autonomia Erkidegoko txostenak berretsi duenez, torturen kasuen 22,3an sexu indarkeria erabili da. Tortura bizi izandako emakume askoren testigantzak entzunda, askok lehen bortxaketa sentimendua bilustasun derrigortuarekin abiatzen dela adierazten dute. Gorputz biluzi hori begiratua, iruzkindua eta ukitua izaten baita, 3, 4, 5 guardia zibil gizonen aurrean. Eta hala, sexu torturan sakondu nahiko genuke gaur. Kontua ez da soilik sexu tortura teknika desberdinak aplikatzea gizon eta emakumeekin. Horrekin batera, gizonek eta emakumeek bilustasun hori, torturatzaile gizonen aurrean kokatze hori, sexu violentzia hori sentitzeko eta bizitzeko moduan ere alde handiak daude. Emakumei esan izan zaigu bortxaketa dela gertadakiguken gauzarik gogorrena, eta sozializazio horri egin behar diogu aurre. Bortxaketa batek betiko zikinduko gaituen sentsazioa, gure sexualitatea mutilatuko duela dioten ahotsak. Gizonekin eta gure inguruarekin dugun harremana betiko gaiztotuko dela diotenak. Mar horiek osatzen duten egabe bada ere berbiktimizatzen gaituen ikuspegia. Sexu arriskua, lotxa eta errua emakume sozializazioaren parte dira eta lotxa gorpuzteko modua ere aldatzen da. Gure zikloak eta sexualitatea lotxaz bizitzeko ezi gaituzte eta torturak zartatu egiten du intimitate hori, bai komisaldegian, bai salaketa publikoaren unean. Ez da bat ere erreza izan bizitakoa konpartitzea eta ulertzea. Sarritan, bortxa hoiei baliorik etzai eman. Norbere intimitateari lotutako arazoa dela pentsarazi izan zaigu. Eskutatu edo gorde beharreko gauzak direla jakinarazi zaigu. Emakume askok egindako bideari esker gaudegu hemen. Beren lekukotasunak izugarrizko garrantzia eta indar politikoa du. Besteak beste, indarkeriak hobeto ezagutu eta izendatzeko. Elkartasunari eta ekintza politikoari ateak irekitzeko, eta baita indarkeria darabiltenen boterea txikitzeko ere. Jarraian aipatuko ditugun hainbat lekukotzatan jaso eta errepikatu dien ideia batzuk. Askotan emakumeok pentsatu izan dugu guri egindako torturak gizonei egindakoak baino leunagoak izan diela, eta guri gertatutakoa ez dela horren besterako izan, sinestarazi egin diogu gure buruari, eta lehen aipatu moduan, sexualitateai lotutako bortxa eta indarkeria hori isiltzea hobe dela barneratu izan dugu. Lotxa eta tabua daudelako tartean, eta gure gurasoei, edo senarrei, edo seme-alabei, edo dena delakoari, lotxa hori saiesteko isildu izan gara askotan. Eta beste eremu batzutan esateun moduan, beldurrak aldez aldatu behar dula, kasu hontan, lotxak ez gaitu geu kolpatu behar inundik inora, lotxak lekuz aldatu behar du. Eta jarraian, biluztasuna, sexualitatea eta ugalkortasuna lotuta, Arrasaten egindako liburuko testigantza batzuk aipatuko ditugu. Garrantzi berezia du sexu torturan abanikoa zabala dela azpimarratzeak, bai? Aluan pistola sartzetik harago doalako. Eta emakumon kasuan, biluztasunan inposizioakin hasten da askotan tortura hori. Gizarte patriarkalontan ama eta amaztean gorputza gorderik egotea da araua, eta normalean pribatutasunean praktikatu ohi du biluztasuna. Horregatik erabili du poliziak gorputz biluzioi etengabe, hasteko gure defentsak desarmatzeko helburuakin, psikologikoki aulago bihurtzeko, eta gainera, harrak eta arroak izan die gure torturatzaileak, eta beraien begirada ukitu eta mehatxupean biluztu gaituzte.